Aurreko astean neska bat etorri zitzaidan albora, eta oraindik burura batorkit bere begira da. Udazkeneko ostoak ikusteak golbel jartzen nau, zure faltak minberatu egiten nau, ahapean esaten zenizkidan hitzak gogoratzean. Egun sentiarekin lehenengo izpiak agertzen direnean, zutaz gogoratzen naiz, nire oroimenean zu zaude beti. Itxasoren olatuek itxaslabarrak zipristintzean sortutako soinua, udazkenean zuaitzek ostoak erortzean egindako soinu horiek biziki ederrak dira. Ipar poloko gauotz batean, zerura begira, milaka izarren edertasuna ikus nezake. Zerua ilun dagoenean, zutaz akordatzen naiz. Haizeak zuaitzen ostoak mugitzen dituenean, iluntasunean. Egunero orduak pasatzen ditut zerura begira. Izarrek laguntzen didate zura aurpegia oroitzen. Baina zertarako, zu ez zara bueltatuko niregana. Udaberriaren edertasunaren inguruan, bikote guztiak maiteminduta ikustean, zuregan pentsatzen dut, maitia. Baina zera zola dit niri edertasun horrek guztiak, ez basara nita zinuiz akordatzen? Ondartzan iluntzeri begira, zuta zoroitzen naiz, eta zure begiak ilargian ikusten ditut izarren dizdirarekin. Baina honek ez du zentzurik, zuk ez badu zinuiz nitaz pentsatzen.